ekarriko ditu mundura. Mixina, baserriko tegira jaitsi da. Jesus, buelta zareta hau? Esan dio Txuringok oilo zurirak. Bai, erantzun dio Katerreak. gaur egon dira nire kumeak, eta leku baten bila nabil. Lasai egoteko moduko lekuren nahi dut. Behon naizula, sorterik onena baliz. Animatu du Txuringok oilo jatorrak. Mixinak baserri guztia miatu du, baina ez du aurkitu bere gustuko lekurik. Zatoz gure etxera! Esan dio etxerrikume batek. Horrela, zure kumeak gurekin jolasean ibilia izango dira lokatu. Oso jostagarria da. Eskerrik asko baina izu. Gato ez egu gustatzen zuen bezala lokatetan zintzea. Azaldu dio Mixina. Bila jarraituko dut, ea leku aukeren bat aurkitzen dudan. Mixinaren kemenak bere saria izan du. Baserritik urruti gabe urez inguraturiko uhartetxo txiki batean etxola bat dago. Halaxe joaten da jolasteran baserriko Maritxo eta Marcelinaren biloba, oporretan egun batzuk igarotzera baserrira etortzen direnean. Hauxe bai dela aukerako tokia, pentsatu dut. Hemen ederki egongo gara. Gaua da, Mixina zoriontsu lokartu da Gaztezko kaxa handi batean, trapuzarrez ederki montatu duen. Errapean, 3 katakume jaio berri polit dauzka, gorrixkak, bera bezalaxe. Hurrengo egunean, Mixina baserrira itzuli da jateko bil. Egunon, Mixina dizkideak, agurtu du Mendik txakurrak. Aldatu ikusten zaitut? Zer etorri aldira espero zenituen txiki horiek? Bai, 3 kume eder, osasuntxoak 3 ere, ibaiaren erdiko uhartetxoan dagoen etxola moldatu dut agian, lasai gauden. Hurrengo gauean, ekaitza da baserriaren inguruan. Mixina larri dago. Euria bota eta bota aritu atertu gabe. Tximista beldurgarriak urratzen dute zerua, eta belarria ulertzeko besteko tremoliak entzuten dira behin eta berriz. Gau aurreratu ala, ibaia gero eta orkeiago dakar. Uhartetxoa urazpian geratzen ari da. Hondamena, ur lasterrak eraman egin du uhartera iristeko zubi gisa ipinita zegoen ola. Mixina eta bere txikiak orain guztiz isolaturik geratzen dira. Katamarrukarria ikara eta aldar dago. Zerua gainera erori behar zaigu, pentsatu du bere kumeak aldun horien babestuz. Egoera aldrebesteko orain euria helatuko zirrikitu guztietatik sartzen da, eta ibaien uraren maila igo eta igo ari da. Zorionez, trumoiek mendi jatorra esnatu dute, eta ezer baino lehen, Mixina eta katakumeak etorri zaizkio gogora. Han uhartetxoan eta uholdeak eramateko arriskuan. Maritxo andrearen zumezko hotzara hortzetan dugu eta lasterka da taldia esnatzera. Zatoz nirekin, tximista, Mixina eta katakumeak itotzeko arriskuan daude. Eta ausarki uretara jatzi egin du. Mixina lasaitu egin da mendi aldizkidea han ikusten. Azkaz, Mixina, sar itzazu zeure txikiak hotzaran. Azaldu dio txakur jatorrak. Tximista bidean da eta berak eramango ditu ibai ertzera. Mugi gaitezen, uraren maila etxolaraino heldu da eta. Tximista berean luze eta indartxoekin inolako arazorik gabe zeharkatu du ibaian. Sendo hartu du hortzetan hotzara. Katakumeak barruan nigera, eta mendi eta Mixinari bizkarren ere egoteko esan die. Heldu ondo adiskidea, bagoaz eta bere alaxe gara baserrien babesean. Mendi bere zaunkekin baserritar senarren arteak esnatzen ditu. Ene bada, gaixoa, blai egina zaudete baina zerrekatu zaizue. Galdetu die Maritxo Andreak, Mixina eta katakumen lortu zuten bitartean. Txakurraren egoera ikusirik, erantzun dio Marcelino. Egingo nuke barru eder bat hartu duela familia txiki hau salbatzearen. Ez da ala, Mendi? Guau. Erantzun dut txakurra baiet alegia. Beheko suaren aurrean etzanda eta bere txikiak errapean dituela, Mixina jasan berri duen estuasuna horretuz, pentsatu duen berriro kumeak
baditu hobeto aukeratuko duela adi egiteko bidekoa. Ederki dauden Maritxo eta Martzelinoren sukaldearen pereak